jendiak esateu aldaketa klimatikoik ez da hola. Eta behitu, azaroak 27 eta eltxo bat hemen. Zurgatzeun horetakoa. Man bertxotea erranik. Txuna. Sartai harrapatuko jat. Mango ziote. Etxekit honekin harrapatuko jaten. Bitu, bueno, badaka zerbait handiagoa hemen. Honekin eman bertxotea. Hori guria da. Hori gure gitarra dala. Hau, baina zuek, esalde zueia utzi jotziei kontzertuak eta dana. Zondikan niru kontzertu ditu. Heldu. Honekin eman bertxiot, Venga, ba, nire kontu. Eltxua afuera, ja etzi guziztaik emango, Katxi da, mar. Eskerrak zuen gitarra, ez zioten eman zuen gitarrakin. Hain nervioso da nagoarra. Bueno, eraso taldea, 3 kontzertu gelditzea guandikan, ez da? Ba, goxatu, eta guei goxatu arazie bai, Oso ondo, Adi lagunak, 100 errezeta ingo duta. Bueno, bikote, zuek ere azkenengo kontzertu eta gero ere bai birrindu inbiar alde zuek, gitarra, Keba. Hori mito baek, ez da? Bueno, bai. Esponsorra kanak igual, bai, baina bestela gorde inmerruan gitarra, ez da? Guk eta nivel hortan. Nivel hortan, Nizut hori aspalditeko gauza diala, ez da gaur egun olako ostentazio gauza ez dira. Ikusten, nik utxen ez da ikusten, Bueno, hemen Nestor da Serge, Zaustarrak, eraso taldea, 30 urte, martxan? Eta ja, azkena, ja. Ja, azkena. Seguru azkena, hor jendia bai izatik azkena, eta gero urte guztia tiratzen zuen horra azkenengo kontzertu ematen, ez da? Hombre, bada mazkigu ja 2 urte, diskua ja aurkezten, eta bueno, azkenean ideia hori zan. Ideia zan azkenengo disku batera, eta jendeagatik, pixkat jarraitzaileen gatik, agur esan, baina gauzak ondo eginaz edo, eta leku guztietatik pasa izan geha, eta bueno, guan ja, 3 besteik ez eskigu edatzen. Bikain, da, ze txitxare, arraro ere bai, bukatu itekela ere bai, hor pena pixkat emango izu alde berian ere bai. Gogoz eta zeitzeko gogoz ere, ez da pixkat 2 gauzak. Garraituko zego, bestera batea, musikeroa beti gelditzen musikero, bizita guztirako, ez da? Musika barruan dihoa, hori, seguru. Ba, ikusiko zu, egingo deuna da, 100 errezeta, piper betiak, aldi berian eraso taldea buruz hitzein, eta azkenengo diska, eta azkenengo 3 kontzertu hauetaz. Bueno, lagunak eta bikote, garatuko izuet pausuz, nundik noebiliko gehan piper bete hau ekiteko garaian, bale? Ikusi zuen bezala, hemen dakau lehatza, otan raizkak, piperrak, piper berdia, tipula eta batzuia, tomatia, irina eta esnia. Hemen ningo deuna da, goxatu piperra, tipula eta baratzuia lapikuan, behin goxatuta da honean bertara botako deuna da otan raizkak eta lehatzan puxketa bat, tomatia ere bai, eta horrek gero botako juguna da, iringo jaraka bat, opare bat, pixka goxatu, eta esneakin bexamela ingo jau, bale? Hoi izango gaurko piperra betetzeko oinarria. Gio, piperra beteko ditugu, eta bete eta geho, irineti pasa, arrautzeti pasa, prejitu, eta hoi saltza batian sartuko dugu. Saltza iteko, ingo jaunaek, porrua goxatu tipulina eta asenaiua, bertan goxatzen daudela, botako dizkio, otarraizkan buruak, hor zanpatuko ditugu, goxatzen jarraitu, eta gero hori ere bai, pixka ligatzeko, irin pixa bota, arraizalda botako dio, goxatuko dugu, eta hori behingo deuna da, gero, ondo birrindu, iragatzi, eta saltxatxua pres jarri, piperra bertan sartzeko. Ados? Hemen ere bai pesik pixka botako zio. Jargina no batekin zabetela, pesik esan di falta, Bueno, martxan jartzeko. Alde batetik, beharko ditutena da, baratzuri eta barazkiabe goxatuta, eta haueke, bai. Orduan ez dakit, batek hau zuritu, eta lauki txiki-txikitanin, zuri gailuakin hobeto, ezta? Vale? Eta, bai. Eta, eukadibez porrua eta tipula goxatzen jun. Txiki-txiki ja. Bai. A ber,
Txuria erabiliko jauna, gau Horrekin saldantzako eku. gordeko Vale, jau beste vale, batako, vale, txurilla, perfecto. eta honi sustarra eta txortenak endu, eta ere bai, laukitxotani, bale? Perfecto, oso ondo. Eta nik ingotena da beste barazki hauek goxatzen jarri aldi berin, bale? Perfecto. Bueno, eta bikote, kontatu, azkenengo kontzertu hauek, ze? Hirurak izango ditu gain potentiak, azkenengo izango potentiena, desberdintasuna eukiko je? Ba, desberdinak. No? Ba, nik uste, bueno, danak izaten nahi dira nahiko bereziak, ez da? Azkenean agur diskoa da, agur kontzertua dira, baina agur kontzertua azkena izango da. Eta nire ustez berezia hori izango dela, ez da? Guretzako igual emotiboena hori izango da, porque ja izango da konturatuko gea, ez gala inoiz gehiago laurok batera batuko eszenatoki batean. Ja, Orduan hori unkigarria izango da. Ja, zertik, zenbat urte, esan deuna, 30 urte, esate, gaina, 30 urte errez esate, baino, ia, ba, gaztetxo sinaztenetik guen arte elkarregin, ez da? Bai. Azkenean bizitza erdia baino gehiago egin du batera, eta gainez bizitza egin deu horren inguruan, ez da? Eta, bueno, azkenean pertsona gisa landu gea musikarekin, eta, bueno, ba, guretzako oso garrantzitsua, igual oso espeziala da, no? Azkenean. Eta ze, hau bukatzia zer deko, bikote batekin bukatzia bezala? Hola, zoze... Badaka. Antzekotasuna badaka, bai, Badaka, porque holako azkenean zozer, bizitza gauza asko iragon ditugu elkarrekin, eta bai, dazkagu bakoitzak gure maniak eta gure gauzak, eta bai, azkenean pixkat horlako sensazioa ere bada. Azkenengo kontzertua, Tolosa, bueno, badakit asteburu hontan, dakazuela kontzertua, nundek asteburu hontakoa? Oinarbin. Oinarbin, gero, Lizarran daukagu. Lizarran, bale? Eta azken izango da Tolosan. Tolosan. Azken aia izango da pixkat bereziago ja lagun askorekin, invitazio askorekin, da, bueno, zehose berezia prestatzen ari gara gau hortako. Kolaborazioekin, eta bizkat... Tolosan zehazkin nun izango kontzertua? Abitu, izango da Bonberenea gaztetxean, eta egiten dit ere bai, 28 garen urte hurrena ere bada. Behaiek, ona. Eta, bueno, gu beti izan garan diska bakoitzarekin jotzen, eta gure etxea bezala da ere. Zoze berezi jagoan zuentzako ere Bai, bertan bukatzia. Hangen bukatu nahi da. Bukatzerako orduan betatu ginen zoze bereziena egin nula, eta bereziena, nik uste guretzako izan dela beti etxe hori, eta etxe bezala sentitzen gara bertan, orduan, bueno, animo dugu. Eta, zergatik iritsiek egun hau? O, esan dezuen bezala, ez da? Bikote danetan bezala, o bakoitzak bere ohitura, ere bai edadia, zuen musika lepua freskoa berdike, bai, ez da? Moitzeko roltza gainean, ez da? Bueno, hori, okerro egon baino lehenua, ba, igual, momentua. Ondo guztiak etzio, hasi. Eta, bueno. Ez da, hola, gauz bat, da, bizkat, nik uste, izan dela denbora asko amakigu lanian, eta ez da, gauz berria nahi dugulako egin, edo, ez dakit zerran, baina argi geneukan ja ez genula nahi aurrea segi. Ja, eta bizitzak bere muga dazka, eta bere ondo pasa ezue, goxatu ezue, eta jakin berdala ere bai batzutan noiz izan agur. Nik uste hori ere askok, nik hortik ikusten dizkiat musikari asko, eta behar bada igual ez dakitela agur esaten, ez dala erresa egia zan, baina guk pauso hori emateko grina hartu ginen eta aurrera goaz. Eta gero, berezi izan dena, jendeak igual agur esateu, baina zuekin dezuet diska prestatu ere bai agurra emateko, no? Azken ez tekela zerbait egun batetik bestea pentsatutakoa, ez da? Denboakin, diskatea ezue, eta esan dezuen bezala 2 urte zoazteia diska honekin bira iten. Eta beste hauek hitz egiten dute asko, gure bideari buruz, gure esperientziari buruz, eta oso disko, kontzeptuala da. Nola kudeatu dituzue kantu horiek? Zein dekor kantuak idazte xikena, gero letra sartu, nola egiten ditu? Letra guztiak, Sergio egiten ditu, eta bero ja musika, pixkat lantaldean moduan egiten dugu. Bai, azkenean ideia batetik duten gara, eta gero, ideia horren gainetikan pixkatan artean musikazten dugu, eta gero, nik horren gainean hotxak zartu, eta... Zenbagarren diska egia? Zortzigarrengo diskua. Zortzigarrengo diskua. Eta, noiz hasi zinaten? Hasieratik zortzi diska horiek adibes, 30 urte bali mazuetu, ze izan dira, 3 urtean behin diska bat, gutxora bera, 4 urtean behin, hasieran gutxio gero gehiago, nola izan da dinamika? Hasi ginean, goatzerazte, ote zala, zu jatzen azten batian disko bat grabatzen. Inbertzinuna zen maketa bat grabatu. Gu 2 maketa eta genitun,
Eta bigarrengo maketa bialdu ginen Soziaz Alkoholikako ofizinara, eta beraiek entzun zuten, asko gustatu zaien, eta orduan ja beraiekin hasi ginen grabatzen, eta lehenengo bi diska beraiekin garatuko nituen. Guretzako izan zen ohore bat, azkenean 89 izan zen hori, eta egia zen disko bat grabatzia ez zen erresa. Bueno, egia zen 8 disko eta 2 maketa, 10 lan edo, esatekotan, no? Igual 30 urtetan 10 lan, bueno, bueno, egia da leheno azkarro juntziala, eta gero familiak eta asuntua egin pixkat, beste denbora bat hartzen dezu. Paroitxo batzuk dut baina gero berriok griñakin hartzeio, ez da? Gora bera daude bikote guztietan bezala eta taldetan ere bai, ez da? Eta, estilua, hasieran oso kaineruak sinaten, gero pixka jarkorragoa, gor pixka aldaketa batzuk ere bai ondia, ez da? Beti izan gehan nahiko irekiak, ja, lehenengo diskotik ere bagenituen kantuak lasaiagoak ere, oso gorrak ere, baina lasaiak ere. Azkenengo momentu arte saiatu geha gure ideia hori mantentzen. Eta nik mantendu dugula. Baliteke igual azkenengo diskau pixkat lasaioa izatia edo, ez dakit, gorputza eskatuko zigulako edo, ez dakit. Baina, bueno, zuzenekotan inoiz baino bortitzago izaten egea, ez dakit. Vale. Bai, kurioso da. Eta horra adibidez, kontzertu baten zaudetenian, hasierako kantaketa beti oteintuko hor, ez da? Kanta mitikuak hor jendeak eskatu teizkik, ez da? Diska berriak ingute, eta kantua botaiak, Bai. Hola izatek, azkerien jendean eizkik entzun hasierako kantuak, eta, bueno, beti lekua zeka hortarako. Eta zuentzako ere harra, ez da? Azkenean de jendeak egin abeste izkikena, jendeak egin zeskikena, eta askotan dantzan jartzikena, ez da? Bai. Jendia. Askotan gainez gordetzen ditugula pixkat bukaerarako ere, bagizu, hola... Mitikoenak eta... Gero jende jarretza asko, ere gaztetatik jarretzen digu, eta beti ekartzen dio garai haietara besti horiek, eta beti polita esatea, beti etortzen dia esatea, joa. Sentitzen naiz beti 18 urtekin bezala, bai. Hainbeste urte eta gero, jotzen hondikan aktibo gotia, holako osa dazka, no? Eta hainbeste urte ibilita gero, eta hainbeste holtza, hainbeste leku, atzerrian eba ibilizia tela, eta dakit, publikoak zen nahiko zenuten behiek gelditzea erasokin, zezatia, oze... Talde, benetazko talde bat izan ginela, egiari zorrazko diona, azkenian... Eta gero egilea zen, zautzeko auzo batetik aterata, Euskal Herri guztia zautu deula, eta jende pilak zautu ditugu, eta egia esan horrekin gatzea. Igual, batei zure musikak balio balin badio bere bizitzako momentu batian, ni horrekin gelditzen ez, batzutan asko esaten ez, gaztetan zaudenean beti musika terapia bezala izaten da, eta batzutan etorri, zure musika balio horrekin gelditzen ez. Egia da ez gerala mainstream, baina, balin bada baten horri balio dela, nik horrekin goldituen. Beti daude, ez da olako taldek, o gaztetan, o bikote bat sortu zala zuen kontzertu batian, ez da gizeo beti zeudek, gauzatxua gertatu dianak, ez da? Beti daude historiak, bai. Bueno, hemen, lehendabiziko urratza, indeu, barazkik goxatzen jarri. Hemen jarri dut tipulina, piperra eta baratzuria, hau izango gala, piperran barruan dijoan bexamelantzako, eta hau saltza ingo deunantzako. Eta ingo deuna da, lehendabiziko erreportai ikustea jun. Trinkete borda jungo gea, eta ea zepestatu gen, han janari eharraitegu eta. Kaixo Joseba, eguerdion, Iñaki Hernández naiz, Irunen gaude, trinkete borda jatetxean, eta gaur prestatuko dugu plater espezial bat iten dugun etxean, eta guazen, sukaldera ikustea. Jatetxea ireki nuen 1989an. Maiatzan 15. Oain dela 37 urtin behar ditugu ja. Baserria, familiaren azan, aiton arkerosia ez dakit zen bat urte. Gu gaztiak ginenean, hemen egiten ginituen, urte betetzeak, eta, familiako baserria zan. Eta ni 23 urtekin, pentsatu nuen, ostatu irekitzea, restauratea irekitzea, eta orduan ezkeroztik hemen nago. Jatetxearen izena, trinkete borda, etortzen da, borda zan baserriaren izena, eta hemen onduan trinkete badaukagu, jendea jolasten duen lekuan,
trinkete batekin, eta baserria borda izena zuena, trinkete borda da jatetxearen izena. Bueno, hemen ikusten dituzun gauza legurrakin inak, nire aitakina dia denak, Tilo jauna. 84 urte dauzka, baina berak egindako gauza dia egurrekin. Asko gustatzen zaio egurrekin lan egitea. Jatetxearen platur gehiena saltzen duguna araia da, txuleta. Baita ere arrainak, bisigua, mi arraia, rodeabailua, legatza, bakailua, denetik, baina denak parrilan eginak zu gainean. Baita ere badauzkagu hainbat sari urtearen zehar irabazi ditugunak, parrileroen bigarren txapelketa irabazi genuen guk, Madrilen ere irabazi genuen plato de oro izena duen premio bat, 3 aldiz, eta beste asko. Oain pasako gea Alfredo Zukaldaria, eta nik Zukaldera eta platera bat ingo iguzu entzat. Gaur prestatu behar deguna, otarraskak dira gratinatuak, edo langostino gratinatuak. Plater honen osagaiak dira, barazuri pixkat, gurina, langostinoa, irina, limoia, perejila, mostaza, hau da, importantena, ardo txurila, xalda pixkat eta ura. Hau dira, osagaiak. Lehendabizi, gurina, baratxurila eta irina jartzen dugu oso zu polikiarekin, olioak botatzen zaio gero mostazarekin, eta azkenean jartzen diogu ardoa, txurila, limoia eta xalda pixka bat. Platera hau sortu zen, oain dela 25 urte, euki genuen Europa guzian, Las Vacas Locas deitzen zen gaixotasuna, eta gu gelditu ginean garairik saldu gabe. Orduan ezkerosti, platera hau gelditu inda gurekin, asko gustatzen zaiolako jendeai eta goxua dalako benetan. Gero tarraskak irikitzen ditugu labaina batekin, burutik bustanara, liburu bat bezala. Eta egin gabe jartzen zaio saltza guzia gainetik, eta sartzen da suaren behan, bakarrik sua gainetik jartzen zaio, gratinadorean. Eta bere atzeko aldian denak ilotzen dira eta ateatzen da modu oso poli batean. Arrainak eta otarraizka, oain da ja 25 urte, beti jende bereari erosten dugu, ondarbiko jendea, produktu honena ekartzen diguna, baita arraina eta baita langostinoak ere. Bueno, jendea, hemen dauzkazute, gure otarraizka gratinatuak, pera da ez usaitzea, kamararen bitartez, pinta hona daukate, eta dena zaudete konbidatua trinketaren bordara etortzea. Agur, mila esker. Hau, Painaki, gora, trinkete borda, eta egia esan ze plater goxoen dezuen. Ai, ama. Ze berezia horratzean trinketiakin, Deno garai baten honea, etorri hon guk kozinatzea, eta hor piki eitezuela kiztona gorarteko trinketian, da gero jokatu hor zeneka falla patu, eta bestia, eta besarka da hondi bat, eta... A ber, urrengo baten elkarrekin note gaituken, elkarrekin hemen Zukaldian. Bueno, hemen ikusten zu, barazki goxatzen nahi dira, piperrare itxura hartzen nahi da, eta hain behar deuna da, behitu, otarraizka garbitu, seguruna zuritutakoak izango, zate igual gordinik ez, gehiago egozita igual. Sushi eta olako egiteko. Ba, behitu, hemen ingokena dek, alde batetik buruak nahi eman, gero honea botatzeko, buruk hemen jarri, gero, otarraizkak, hemen txe, zurituta garbik, eta bestian azalak sakarrontzira botatzeko beka, bale? Eta nabazu ere bai, behitu, beste batek hemen arrautza irabadeatu berdeu, gioia preste eukitzeko, zatik nik arraia garbituko bertara botatzeko, eta txerrek itxarraka jongo, bale? Bueno, hau erraz, bestela gero irabaiatuko dugu, baina, bi arrautza bota eta tenoriakin pixkati irabiatu. Ez dago beste ikan. Bale. Bueno, nabazu behitu, zuri beste lantxo bat jarriko zut, beha jongo otarrez egin, eta zu perexi egingo jazu, hemen dikan, nola gero bexamela bota berdioten, hau eta nahi, ostokatea, sustarrak organikoa bota, eta gero ostotxo hauek pikatu iteizkiak, bale? Venga, zure kontu hori. Buruak hemen ez da? Oie, buruak hor, gero honea botako ziot. Eta hor, sustarrak horrea. Perfecto. Bueno, bikote, eta diska berri hontan, azkenengo diskan. Zeto patuko dugu. Zenbat abesti daude adibidez? 12 kantu. 12 kantu. Esan dezue,
azkenengo urtetako bizipenak, igual mutxak eatu zaizuetan Amerikantukin ez da, hainbeste bizipen da, Egia esan, izenburutik hasita ere, agur diskoa da. Izenburua azken batean du izena. Bai. Eta, claro, pixkate, lehen komentatu ginena, pixkate esan, agur esatia, bai gure jarraitzaileei eta pixkat gauzak, bueno, ondo egin, edo, ez da egite. Eta pixkat horrekin az ginen, ja, diskua izan bertzun, kontzeptuala, bueno, hasiera batetan ez da kontzeptuala izan behar, izan bertzun disko bat, baina idazten hasi nitzanean, kontuatu nitzan, momentu oro atatzea esketela hitzak eskerrak ematen edo gauzak kontatzen horri buruz edo guri sentimendu horiek atatzen dira pixkat. Oroitzapenak etortzen zian eta pixkat horri buruz hitzaiten hasi ginean, ez da? Eta, bueno, pixkat horrela izenburua ere horrela gatu zen, azken batean, pixkat agur esateko era poetiko baten, ez da? Eta, adibidez, historiaziak pixka batetikan amabira antzinatik itzitia, buena lagoita marrutetatik, pixkanaka aurrak hasiak edo nola hasiak hori? Ez, pixka da generalago bezala, hori, itzaiten dugu hori, bideak erakutsi digula urte hauek, baloratzen bide hauen funtzioa, indako bidea zala, no? Eta hortan horitzapenetaz hitzaiten dira. Zailtasunak, zoriontasunak, bizizandakoak, bizitza honetan bidean zegoela gakoa edo, ezta? Eta, bueno, horri buruz, egia esan, hasi idazten eta kantu bat, gero beste bat, gauza asko zauden esateko, Ezkenian, eta, bueno, zuten mazue, igerriko zute. Baina, bueno, egia esan guretzako da agur diskoa eta jendearentzat eskerrak emateko aitzaki bat edo. Diska hau kaleratu zen dutenian, ja, hasi zinaten, eta nondik noa ibilizate? Bakite kanpon ibilizatela, ez dakiz zehazki zenba kontzertu eman dituzuen diska batea zuenetikan. Bai, bueno, egia esan, gure jarraitzaileak gehien bat Euskal Herrian daude, eta bai, zibil izan geha, Euskal Herri maila guztian. Eta gero ere, aurten gainez izan ginen aukera, dituziguten jotzeko Bartzelonako Rockfest jaialdi erraldoian. Eta, bueno, kurioso esan zen, ze azkenean euskera zabetzen zuen talde bakarra ginen, eta, bueno, Bartzelonako, bueno, egia esan oso festival potentea zen. Nun sentitu zate azkenean maitatu? Ez dakit, Naparralden edo Gipuzkoan Barrukalden, osatezu, egia esan, jute ginen ez dakit noa, pean, zitu garaitzaile pia dazkao edo... Metalarloan beti izan da, Bizkaia pixkat izan da beti jarretzaile beti izan da metalarloan, gure musika pixkat, baina, bueno, Euskal Herrian beti izan geha, pixkat, ondo zaitu. Leku guztietan asko maitatuak sentitu gara. Baita, iparralderen askotan egon gehan, iparralderen ere bai oso gustora, bai. Lekuen bat etxaizue gelditu esaten, hemen nahiko genian eta hori hemen gelditu zaigu arantza hori, edo ez dakit, hola, leku berezi batian, o festival berezien batian, edo... Egia esan, jodeu danetan. Festival guztietan, guri gustatzen zaigun festival guztietan, eta gainera beti maitatu izan ditugun talde internazional handiekin, beti, zein taldekin egon zate, zein inda esan diego talde internazional horiek behegin zuen, eta ostras, ziarrazek hau gaurkoan. Zoez ez esanatuko, baina baitu, Slayerekin estatu batuan, Espainian genuen bira, Kon, Sepultura, Machine Head... Kornekin egon gatzen, biloko zezen plazan, hori zantzan ere, betireko gore goitugun egun horitakoak, ez da? Bebek alaifen goatzen ez ere, egin dela zeindomorrekoekin, eta gainez gure kamerinuan, eta beti, ez da, azkenean gu maitatzen genitu talde guztiekin, utzeko aukera izan dugu, eta, bueno, piskat harrituta ere, no? Baina elduzaten da zein izan dezuen, ez da? Bai. Eta leheno bai aipatu dezuela, bonberenea oso leku kutsuna izan dekela, ez da? Eta Tolosan, eta aukeratu zuela bertan bukatzia, ez da historia, Bai. Ni uste gainez, hasi ginenean edo, beraiek ere hasi berri eta pixkat bidea egin dugula nahiko pareko edo, eta horrek ere... Gaztetxearen leheneko kontzertuetako bat gurea izan zen, eta beti izan gara pixkat
historiakin beti batuta gaztetxearekin, eta bueno, ere bai Euskal Herri mailan ere gaztetxe bezala lan egitoko modua, eta musikari eman dion guztia, ere pixka bueltatu nahi genion gure parte txiki horri beraiei, eta ematea hori. Aukera hori beraiek izateko ere bai azkenengo lekua. Oso potentia bertan, ez da? Genukan pentsatuta festival handi baten duela gutxi hon ginela, Euskal Metal Fest izena zuen eta Bilbaoaren egintzen, eta hori, printzipioz hori izan, hasiera batetan, urte eta erdira begira, azkena izango zela. Baina gero kontatu ginen olako festivala handi baten agurrezatea etzela pixkat, eta egin pixkat etxian egin eta leku txikiago baten eta beste xarma batekin, ez da? Eta, bueno, horregatik prestatu ginen, hoxe. Bueno, hemen erreiten egaitukena, Luisa Bexamela ja, ze itxura segaken. Ikusten segak. Botako zioton nire esnia bukatu arte, pixkanaka, eta bagitxastik. Errez, olako kontzertutan, olako lekutan, ze janari gustatzen zaizu, kamerinoan, oze eskatzen dezue, hola, hau berdi hau bai, bai. Txoizo Pamplonan bokailua, o... Piper bete batzuk, Generalin ez diago eskatzen ez, eta honakin aurrea. Beti, ni otxe bat unek, kamerinoan ez, jatetxe baten gendela, Elgoibarreko jatetxe baten edo, eta Amerikar batzukin jotzen. Amerikarrak etorrezian bira bat egiten, eta, bueno, Elgoibarren elkartu ginen, eta, bueno, eta zeatea ziguten afaltzeko, eta txipiroiak tintan, eta, gero, Amerikarra ikusten zuten platera, Zereik hori. Beltza, bitxo batzukin, flipatzen aizian, flipatzen. Eta flipatuta, eta, jatzuten, baina, hola, ostata, ez detza, gara, gu goituta, baina. Eta zuek nortikan nezerra raru ez eizu tokau inoiz, edo, esaten, mikatxiz la mar. Ez bokailua ekarbernin, gaurkoan, bokailua ekarri bernian, da... Bueno, ensalada batzuk igual pixka de... Raruak, inparro de... Zanahorilla eta... Zanahorilla bakarrikan. Denetatik tokatzen da. Azkenean, izan gara leku pilo batean. Olako lekutan, olako kontzertuak eta algo, zaila izangoan hori bukatuta etxea jutia, ez da? Bueno, beti gauza jaso ber, beti gauza geraman ber, furgonetan juntzeaten, nola izan dituzuen bidaia. Gaztetan zailo. Asko aldatu da, Eta gure gaztetan zeirak baino lehenu ez genuen inoiz bukatzen. Baina gaur egun ja... Iruretako ja etxian. Gaur pixkat aurreratu inda pixkat. Nik batzen ez, askotan, zarotzea altze ginen nian gauian, eta ginun jota gero, laguna bandik anantzeren. Barri joan, agi. Bai, guatzen azkena botatzea. Eta guatzen dut azkena botatzea, eta danak hor ondo, eta gur fresko. Eta, bai, baina, ja hori, ja, nik uste asko alatu da. Kontzeptak asko ze ordu, eta ginetzaz, obi hau da. Obiotan, ez da. Gitarrak indatorri zaztek, jo, abestu behar dezu zerbait, oso ze joko dugu, oso. Guk ile errezeta bukatu izkiu. Hau, pixkat egosten utzi, birringailuakin ondo birrindu, iragatzi, eta hau, listo ukiko jau, gio piperbetek bertaz hartzeko. Piperbetia behitu, Gatze zeiten gauza bakarra da. Hemen perexila bota, perexila botako ju, honei lau vuelta eman, ikustu ez ondo irekiten daola, ingo deuna da hau, ondo ostuten utzi bertan. Jartze zioten ni normalian plastikua azala bezala izango balitu bezala. Bestelak jo, azala teatzezako gogorra gelditzek eta horrekin gio xamurrago gelditzek. Ite zioten guain hau, hemen bota bexamela, eta bain emateu nahiko xamurra daola. Zeratikan, xamur puntua eduki berdu behin piperra erreta gero. Baina, ingoan da guain hau, ozgailuan sartzen dugunean oztu, gogortuko hau, utziko ikukio, omanga baten sartuko kutsara batekin piperra betetzeko, eta beste gabe, hau martxan, hori ere martxan, eta geho, voltatuko hau birrintzea, piperra bete, eta prejitzea. Eta irrikitan, gaude zuen kantu bat entzuteko, irrikitan. Bueno, nik entzun da nago, eta askotan, gazte denboan, igual dantzak egin da entzun gutxi batzutan, baina, bueno, Ez, ona. Ze, kontzertu mitikoak egote zian egia esan, Garai horietan gainea, eke puri jan, ez da anestesiako ere hemen ontzian, hau proti merdiat. Gio, folklore eta iluna be, eta ze grina zitxon herrian, Bai. Gainez, batzea, lehenko bat honitu handola,
txapelarrok hori edo, 57 egin niara zautzeko talde Zarauzko guztiak, talde guztiak, hor arginen oparian, bezatu txikian. Bai, Ondartzan bertan egin genuen. Eta hori musikaria egindako festival bat izan zen, da... Remember bat inberko zuen, remember bat olako bat. Guia ez. Guia pasatza ibarra. Bueno, laguna, guazen erreportea ikustea, Gorbeia lore zaintzara jungo gea, eta bertan loli dago gure zai, ea gaurkoan ze prestate iguen txukun-txukuna, eta zeituan gaude hemen errezeta bukatzea, eta eraso entzutea. Eguerdion, ja ezagutzen dauzue. Gorbeian gaude eta gaurkoan goroldioan gain hitz egingo dugu, kiwiak eta beste zehose baditugu zueri kontatzeko. Eta baita ere, halako loreakin edo zentro polit bat egingo dugu. Goroldioa dela eta lehenengo esango dugu. Mendian goroldioa ezin da hartu, debekatua dago. Baina, egia da, dendatan baditugu goroldilo artifizialak edo lehortu egiten dituzte eta halako tratamentu bat badute. Gorodilloa gure belarretan, jardinetan eta asko ateratzen da. Begira, badago produktu bat oso ongi funtzionatzen dut oso erreixa da. Berez burnia da eta hori egiten dena da belardietan, bota eta ongi ureztatu. Egin behar dena da goroldil hori usteldu. Hor berez belarrazia ez dela ateratzen, baino badaude merkatuan baitare, nik gustokoa dut, landare hau. Hau berez baitare gorodilloa da, soleiloria izena du, eta belarra ateratzen ez den tokitan hau ongi egiten da. Goroldioa dela eta batzutan baitare galdetzen azue, daude segun ze tokitan paretetan eta horrela berdia goroldilo hori. Produktuak badaude merkatuan, eta hau ere ur pixka batekin prestatzea badakagu, hor bota, pixka bat utzi, 3-4 egun utzi, eta gero halako zepillo gogor batekin raska pasa ongi, eta garbila eta desinfektatuak gelditzen da pareta hori. Zer gehiago, azaroan zerbak landatzeko momentua da baita ere. Orduan, merkatuan baditugu horrela, sustraiakin hartuak daudenak, edo azitan baita ere. Badaude berdiak eta horiak, eta gero gorriak baita ere. Zer gehiago, azaroa dela eta kiwiak jasotzeko momentua da. Orduan begira, nik hemen ekarri ditut modan jarri den baitare kiwi horila hori, goxua da, betiko gure kiwi berdea baitare, eta gero dakagu guria, hemengo kiwia. Egia da hemengo kiwia txikiagoa da, eta ilunagoa da baitare, baino zaporez eta horrela baitare goxogua da. Hasiko gara gure zentroa egiten, esponja bat jarri dugu, esponja honek egondu da uretan, ez dakit, 20 minutu edo. Orduan, lehenengo, goroldilo hartuko dugu, koloretakoak ere badaude, kasu hontan guk 3 ditugu, bat ikusten duzu horrela berde bixi-bixia edo berde fosforitoa, eta baita ere jarriko dugu, hau horrela, xurilla edo horiantzan horrela, garbi-garbila, eta 3. sartuko dugu, hau, mendiko ematen du naturalagoa bezala da, hau ari gara jartzen esponja gordetzeko. Eta, zer sartuko diogu? Begira, iratze pixka bat, hau ere ez dugu mendian hartu, hau ere merkatuan, erosi egiten da, honekin horrela, altura pixka bat egingo dugu, eta orain, buelta emango diogu, eta hemen sartuko ditut 3 kiwi. Bat berdia, kiwi horila, eta nola ez, ikilagoa eta marroiagoa, baino zaporez goxogoa, gure hemengo kiwia. Orain hasiko gara loria sartzen. Lehenengo begira, sartuko dut nik, euskaraz ez dakit nola izena dugu, alkatxofera bezala ezagutzen dugu, egia da holako alkatxofa txiki batzuk bezala direla. Zentro hau gero oparitzeko polita da, nori nik normalian egiten dut jende gaztian dako. Oraindik ez dakagu ohitura handirikan ikusteko horrela, barazkiak eta frutak eta loriak nastuak eta horrela, baina poliki ni hemen egunero hortan ari naiz eta
ari gara ikasten edo ohitura hartzen polita dela. Eta, orain sartu behar dugu lore xurila hau, begira, haure lore xurila hau da, bere zalako krisantemo bat bezala saltzen da, baina ez da krisantemoa ere. Eta, orain sartu behar ditugu hemen onduan, buelta emango diot, beste kiwi batzuk, beste 3, konturatzen baldin batzate, zentro hau ari gara egiten taldeka bezala. Kiwiak hemen. Eta gero, aztu gabe, hau ja gure itxian dakagunean, botako diogu ura beldurrikan gabe, ura erdi-erditikan bota, eta esponja horrek xurgatu egingo du. Eta horrela, gehiago iraungo du gure zentro txikillerrek. Eta gaurkoan begira, zentro polit bat egin dugu. Baita ere ikasi dugu goroldio gehiegi dagonean nola txukundu edo kendu. Duda baldin baduzue, pasa, hemen gaude Gorbeia Lorazaintza zentroan Gasteizen, eta guk beti bezala gustura kasu egingo dizugu. Mila esker eta hurrengora arte. Hau, Paloli, eta gora zure lana, ze gauza politak egiteitun, beti txukun. Oan jigan ez dezu erabi perexila, Loli. Aber egun ematen perexil pizka gartezun, eta ni etxean amateten puntu gira azteko. Eskerrik asko, mila esker, eta urren arte, badakit, badazkazula gehiago prestatuta ere, urrengo sasoirako. Hemen indeuna da, hemen saltxa, hemen txedakau, sartu deu, birrinduko deu, eta iragatzingo deu, bale? Bestalde perexil osto batzuk atea, pikatu, gio gainetik botako jo, eta mi hemen egon naiz, piperrak betetzen, eta inberditu bete, irina arrautza eta prejitu, bale? Eta bakoitza guain, bakoitza zuen proiektukin jarraituko zuen, badakazue zehose martxan jarraitzeko? Zaten, gitarra ez zuen txintxilikatuko, ez da? Nik dakatne proiektu... Zu bakarkako lanian ibiltzea, ez da? Bai, ibiltzen naiz, eta guain pixkate nabil, pixkate gordetaz erasok lan asko mandit, baina nik uste gero aterako dela berriro plazara edo, nire bakarkako lanak. Nire bakarkako lanak. Eta, zure kasuan, Zor? Ni gauza da beti izan ezela beti oso murgilduta erazon, eta nertzako ere gelditzea da pixka bere nire leku aurkitzea musika barruan abertze nondik nahi dezkun, porque beti izan da nertzako berazo bakarra, eta bai, beti komposatzeko orduan baditut ideia gehiago, baina, nahi dute pixka eta aizi hartu, arnaz hartu, etapa bukatu eta gero etortzen dena, hola xe. Bikain. Adezu zertz, bai ateazu zure 3. diska, ez da? Bai. Bakarkako lanakin. Bai, urtarrilean atera nuen, eta esan ditut kontzertu batzuk, baina egia zan murgiluta naiz pixkat erasoren agur birarekin, eta baina bai, nire 3. lana atera berri dago, eta hasiko naiz berriro ere martxa ematen horri. Ondo. Earkigoa hemen, nik 3 horiek emantzo buelta, 4 eta 4. Dana batea sartu berren pregitzea tarteka ingo jat, Tarteka ingo eski jau. Eta hori emango izut bitu, mingaina bat emango izut bertara botatzeko, bale? Hartu mingaintxua, dena honea bota. Eta gero hau aproposa izatea, zanpatu eta beste aldea eramateko dena. Vale, oso ondo. Eta, zu Nestor bai jarraituko zu zure historiekin hor, bakit disketako portadak iteitu zula, eta beste taldentzako ere, bai? Horrekin jarraituko zu bai edo zer? Bai, hori afizioa bezala dakat, baina beti deitzen diate beste taldeko lanak egiteko. Oain, ari naiz latzeneko azkenengo diskarekin. Eta bai, erasok beti eman dite lana ere bai musikaz aparte, komunikazio guztiarekin, grafismo guztiekin, eta hor harituko naiz, porque asko gustatzen zaitere bai. Eta esaten zuen, hau dana zela, jobila, zuen ogibidia beste bada, ez da? Bai, hau jobila da, bai. Bai, guk bakoitzak bere lana dauzkagu, eta hau egiten dugu, maite dugulako musika, eta pasio hori sentitzen duelako musikan. Ondo. Lagunak, hemen txe, bukatzen, nahi zaigu denbora, Zeratikan irrikitan gaude zuen entzuteko. A ber, ze kantu kantatuko zuen? Gure imperioa, abestuko dugu. Azken diskoko, pixkate, egin dugu akustizatu pixkat kantua. Azkenean beste erabatetara zegoen, baina,
gehien bat hitz egiten du bertan, lehen komentatu izan duguna, no? Biskat, bidean aurkitutako hori, eta, bueno, agur esateko momentu hori heldu dela, ezta? Bueno, hortaz hitz egiten du kantuak. Bikain. Zue ja gitarrak heldu, eta eskuak txukun azkazu ez, da? Bai. Vale. Heldu gitarrak lasai, jarri lekuan, nik hau pasatzen bukatukoet, abonea, eta hau ere, barroa. Bueno, eta lagunak, badakizue, hilabete barru, abenduan 27an, azkenengo kontzertua, Erasona, Tolosan. Eta horretaz gain, badakizue abenduan 18an zer da hon? EITB maratoia. EITB maratoia, biziposa, aurtengo leloa, eta da, helduek, sartzaro hona eukitzeko, ze ariketa, ze gauza, eta bar. Eta hau zertako itea, xoxak lortzeko. Eta xoxak lortzeko zein berdezue, zuen ahorrotatik pixka jarri, bakizue bizuna martxan dago, baitare martxan dago deiak iteko egun hori ongoa, eta oso ondo etorrikoa diru hori hau dena ikertzeko. Eta bueno, zuena zuenian, ekin, hasi martxakin, nimen piperrak atea eta beste lagu haue pragitu behar ditut eta. Vale. Orekak ematen du lasaitasuna, amesten genuen helmuga ordea, portuan ondoratu den miliakarren txalupa, oinutzik zuaren gainean ibiltzea. Bidea zengakoa, iraunduguna edota orain aratekoa, sufritzen ikasten ta legezkoak izaten, hau istant bat da zartu den argazki eder bat, mikroune hau hemen da orain gogoratuko duguna. Bidea zengakoa, bidea zen gure imperioa, ilargia pizten da eta eguzkia itzaltzea. Orekak ematen du lasaitasuna, amesten genuen helmuga ordea, portuan ondoratu den miliakarren txalupa, oinutzik zuaren gainean ibiltzea. Bidea zengakoa, bidea zen gure imperioa, ilargia pizten da eta eguzkia itzaltzea. Bidea zengakoa, bidea zen gure imperioa, ilargia pizten da eta eguzkia
itzaltzea. Bikote, eskerrik asko, zorionak azkenengo 30 urte hogegatikan. Eskerrik asko. Ondo bukatu, hobeto hasi, eta hementxe gelditzeka gaur egun ikusi, eta piperrea jaten adoz. Elkarrekin nindia beharra errezeta, Otxua. Bueno, goxatzen jarraitu. Agur lagunak. Abenduak 27 Tolosan.